Urte hauetan ikasi dugu, ikusteko ezinbestekoa dela begiratzea. Eta begiak zabalik izateaz gain, aditu egin behar dela entzuteko. Erantzunak eman nahi ditugu, ikusi, entzun eta guztia ondo aztertuz. Bana ezinak diren ekintzak dira, ezagutzeko arreta jarri, ulertzeko adi egon, hazteko partekatu. Honela ikasi dugu, esatea baino askoz ere gehiago dela egitea. Ematea jasotzea baino gehiago dela. Eta inplikatzea baino garrantzitsuagoa dela konpromisoa hartzea. Sentitu, hazi, partekatu, egunez egun ezberdintasunik gabe. Inor begira ez dagoenean ere gauzak ondo egiten. Hizkuntza ezberdinak hitz eginez, gurea ere bai noski. Eta guztiona dena zainduz. Berdintasuna ez da orain iritsi zaigun zerbait, gure DNA-an dago. Ez dugu komunikatzeko beste modurik ulertzen. Digitalak haratago, komunikazioa berritzen.